Bo, hemen gaudez, pagasa esaten erakusketan, bere bizitzako atal guztiak azaltzen dira, eta baita ere bere objektu pertsonalak badaude erakusketan, eta bere historia.
horretaz gain ere badago lehenengo, osea, sarreran badago ere San Ferminetako kartelak historian zehar, eta lehenengo solairuan San Ferminetako argazkiak eta errelatoak batera. Batez ere, ba, San Ferminetako erakusketara etortzen dira San Ferminen nostalgikoak, ba, falta motatzen dutenak, da gero, ba, hemen, zarazate, ba, etortzen dira aur txiki asko, eta ez dakit, aitona monak, ba, batez ere.